Eta hortara gauzelez, borroka popularra, episodio bat markatu duena zan, nola desarmatu gindu zen talde fascista bat. Claro, teóricaki esaten gendun, autodefensa. Frente a los grupos GAL y compañía, autodefensa popular. Sí, pero ¿cómo se hace la autodefensa popular? Eta orden gertatu zen, herriko jaietan, herriko jaietan, agertu ziren zazpi txakur paisanos, batzuk poliziak, beste batzuk fuerza nobekoak, bueno, denak uniforme barik, Da hasi ziren jentia molestatzen, armak erakusten tabernetan, eta claro, orden hasi berriak ziren jai popularrak, herriko jaiak, herriko jentiek organizatuak. Eta orden kuadrilak organizatu duten gendu zen, eta iken gendun urtero, bigarren urtea izango zana, txosna bat montatzen gendun, diru ateatzeko jaiek ordaitzeko, ez. Eta kuadrilla bakotxa pasatzen zen, gaur zuek, gero beste batzuk, eta gure kuadrilla zen, orden genduen txoko bat langile artean, ze guk klandestinoak gira, ginen elekai moduen, baina legalizatu gendu zen langile artean modure. Eta orden guk egiten genduen egun hortan tabernako zerbizioak horitu dauzko. Eta ja, hamarretan edo badator irigoz, jo, izan ez, zarratu xuen, jatozak horrek hau, esan polizia esatozen honek inkontrolau esatozela, da kontra ingo zuen, da garruileko eskuela. Eta bueno, zarratu, eta orden batzuk gatu ziren, estaka batzuk, eta bueno, bagoaz. Da jenti dagoela, berotut eta zera ez dena, bagoaz arrazea ekin dugun. Da, gertatu zen, guk orden herriko taberna genduen zerantza, Gernikanantzako bidien, handik urten da Garamendi aurrien, zeuden, jente pilo bat, azeran, da igual irruen gazte baino zen. Da, berotute. Da beste aldian, kamioan beste aldean, bikandi eta seguro oso, polizia lokala dagoen lekuen noin, han horma kontran, zazpi tipo hormara pegeute, da separaute metro bate bestetik, eta batzuk hemen da besteak, ez batzuk alde batera ez betzen bestera. Da, esostien, hor da, pistonak erakutsi dut bie, eta nahian, eta jentia amenazatzen da, eta, bueno, esan, neure lagunek, militarreko lagunek zen, bueno, hau da, momentu bet demostratzen badugu autodefensa popular zeranek. Da, esan zen, pregunten nuen, zein da jefi? Han eskerri eskuman dagoena txake azulekin. Esan zen, bueno, taktika izango dago. Eurotek izarmak, baina horren gidauz uste, ez dakiz izan egin. Eta ni urtengo naz kamioa eta hasiko naz berretan jefiekin. Da nik iten dutena jefiekin, zuek bestik. Batu, joan berbeiken, da eurreatu, da berrein, eurreatu, da ake benizta. Esan zen, a ver, tú eres el jefe, ¿a qué habéis venido aquí? Estáis jodiendo las fiestas del pueblo. Eta tipo genitu zen, quién se desenda. No, nosotros no, armas, que nosotros no llevamos armas. Eta bera eurreatu izan, azeratik kamiora ertu zen. Eta nik esan zen, bueno, nik ez dut zeinen agarro besoetan. Eta berretan, pues no hay derecho, ¿quién os ha hecho el pueblo y tal y cual? La discusión anda, tipo, es squad, ¿cómo? ¿Que dices que no llevas armas? Esan zen, heldu, esan zen, aurte voy a revisar, a ver si es verdad. Da besti ekin zerien berdinen. Arrapa gendu zen, eskuetatik, da segin revisatzen, armak kendu nizkion nik, polizian karneta, bai, era un miembro del Cuerpo Nacional de Policía, pistola, bai, eta horrela, besti behin zerien berdinen, da jipotu zerien, da desarmatu gendu zen, zazpi pistola gendu zen, baina nik azkenen bost edo zei, entregatu nintzen, bat gelditu zen hartu barik, ez da inon galdu zen, eta gero etorri ginen ona Durungora, entregatzen, ze urungu ginen, baina horbe anedota, horbe, karo, banekin nik guarda zibila entreko zara, hor zauzkan argrak, ze neuke monuen arpeiz eta zan nien geure militan ezen zen.
Ametik kanpoan enbizu logeur, da beste bat editzen. Non hostitz, ezin duzek paketi. Kase baten batuten neuzkan, da esan zen. Pilin kotxean ditxiko du, pilik zauken zehar 600 bat nik eragitzen nuena, da azabriko eta ameti. Esan zen, ametzez sartu guzak. Asientu pien sartu eta beheku papelak eta guten ziren beti loitxutean, da honez eganean ipini, eta ametzitzu guzuz. Eta kotxea zegoen hemen eta kuartela hor, eta kuarteletik ikusten zen kotxea. Eta antxak editu ziren armak, horrengo egunien hartu nituen, ekarri nituen duen gora, eta denuntziak genduzen, da horten demostratu ginen inkontrolauak ez ziren inkontrolauak. Que detrás de los incontrolados estaba el pájaro este del Cuerpo General de Policía y tal. Bueno, propaganda egin dut da. Hor demostratu, gero hortik beste herri askotan Lekeitzion eta beste leku batzuten jentia hasi izan berotzen eta si se presenta alguno, agarrarle. Dolan seguridadea. Se acabó con las bandas de incontroladas a joder las fiestas populares. Hori zen zan bat.